Gorosti Guraso elkartearen izenean hitz egin nahi dudala. Lehenik eta behin, eskerrak eman irakasleei horrelako jaialdia prestatzeagatik. Gorosti Guraso elkarteari ere jaialdi honen parte handi bat prestatzeagatik. Eta nola ez, gure seme-alaben kurtso guztian zehar egiten duten lanagatik eta gaur egiten duten dantzengatik. Vamos, en nombre de Gorosti, la Asociación de Madres y Padres de Samaniego. Os queremos agradecer a todas y a todos ser partícipes de esta nuestra fiesta. Aprobetxatu nahiko genuke ere Guraso elkartetik bereziki 6. mailako ikasleei agurra emateko eta hurrengo ikasturtea ilusioz eta indarrez hartzeko eskaerarekin. Horixe ikastetxe publikoan jarraipena emango diote bere ikasketa ibilbideari eta lana gogoz egiteaz gain gozatzea ere opa dizuegu. Mila esker, azken 2 urte hauetan izan dituzten tutorei ere, Amaia, Maria eta Maialen. Y cómo no, al profesorado que se ha jubilado estos últimos 2 y 3 años. Azken 2 urte hauetan, eta aurten ere merezitako jubilazioa hartu duzuen hori ere eskerrak eman nahi dizkizuegu egindako lanagatik eta zuen implikazio mailagatik. Carmen, Begoña, Itziar, Gloria eta Mikel. Bestalde esan, ikas komunitatea, ikasle, guraso eta irakasleak osatzen dugula. Denok batera lan eginez kalitatezko Samaniego eskola publiko, laiko, feminista, anitza, inklusiboa sortzen dugula. Baina guztia aurrera eramateko barkuko gidari gisa taldea beharra izaten dela. Eta azken 4 urteetan, Irune zuzendaria, Leire ikasketa burua eta Asun idazkaria izan ditugu burubelarri horretan. Azken urteak oso zailak izan dira. Beraz, egindako lan bikainari lore sarta banabanez eta txalo bero baten bidez eskerrak eta agurrak eman nahi dizuegu. Les agradecemos al equipo directivo el trabajo realizado estos 4 últimos años, tan extraños y difíciles, y damos la bienvenida al nuevo equipo directivo. Amaitzeko, zuzendaritza talde berriari, Itxaro zuzendaripean, Ana eta Carlos taldean ditulari, ongi etorri eman nahi diegu eta Gorosti Guraso elkartea laguntzeko eta elkarlanean aritzeko gogoz gaudela. Beraz, ongi etorriak eta mila esker erronka hau zuen gain hartzeagatik. Txalo bat, hauek. Azpimarratu nahiko genuke Euskal Eskola Publikoan egoera gora beretsu bizitzen ari dela eta jakin badakigu ahalduntzea dela bidea. Kalitatezko hezkuntza sortzea. Beraz, bai guraso eta baita irakaslea ere, gure seme-alaben eta zuen ikasleen hobe beharrez, lanean eta borrokan jarraitzeko garaia dugula. Gora Euskal Eskola Publikoa! La Escuela Pública Vasca es una escuela para todas y para todos. Una escuela de calidad, euskaldun, inclusiva, feminista, crítica y renovadora. Y lo más importante, la construimos entre toda la comunidad, tanto padres, madres, profesorado y alumnado. ¡Gora Samaniego! Eta besterik gabe, zorionak Eli. Berak daki zergatik. Zorionak Eli. Atzo ezkondu zan. Eta irakaslea da eta bertan dugu gurekin lanean.
bueno, ezinezkoa izagun nunez, jai hau behar bezala ospatu, gaur gozatu dezagun, Samaniego eskolaz jaiaz tope. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko dizut agurrik beroena. Maitia, pozez agurtzen dut zure etorrera, nere bihotza pil-pila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko eta goxo eta ederrena. Maitia, pozez agurtzen dut zure etorrera, nere bihotza pil-pila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko eta goxo eta ederrena. Murrizkata lauarinak dira bihotzez zuretzat eginak, nere uñak nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite polit paregabea, sutaka maitasunez natorkizu eskentzera. Murrizkata lauarinak dira bihotzez zuretzat eginak,